Kaixo Joseba, Asier naiz, gaur Gasteizen gaude eta Elbira arategia erakutsiko dizut. Elbira ireki zen 1958an, emakume batek Elbira deitutakoa, eta gero 1988an gure nagusiak, Angelek, hasi zan Elbira arategia eramaten. Hasieran hori arategia guztia zan produktu freskoa, txala, txerria, oiaskoa, denetarik, eta ja 1984an hasi ginen janaria prestatzen eta elaborazio ezberdinak egiten. Egiten dugun janaria da janari tradizionala, baina erabiltzen dugun teknikak eta makinaria modernoak eta berriak gaur egungoak dira. Baita ere erabiltzen dugu pasteurizazioa eta horrekin lortzen duguna janari guztian ia 2 edo 3 hilabeteko epea jateko. Eta bakaitza beretzean soilik ireki eta berotu eta ez du gehiago egin beharrik. Gainera, guk erabiltzen ditugun produktu guztiak, ez dira kilometro zerokoak, ez dugu erabiltzen estabilizantarik, ez da konservanterik, eta saiatzen gara hemengo produktuak erabiltzen. Gu gehien saltzen ditugun hemen produktuetariko batzuk, adibidez dira kroketak, kroketa eta fritua saltzen dira pilloa, sanjakobak bai, eta gero janari prestatuetan adibidez saltzen dira pillo bat txipiroiak saltzan, karrillerak edo kaios edo patitas ere bai, baita ere arkumea, temperatura basuan eginda, kabrito ere bai. Bueno, orain Markelekin utzeko zaituztet eta berak erakutsiko dizkizue nola egingo ditugun perretxiko kroketak. Hemen ditugu osagai guztiak, alde batetik oliba-olioa, subestitutako tipula, gatxa, beti ainanakoa baldin bada produktu lokala izateko, gurina, irina eta Arabako perretxiko apur bat. Eta gero besamela bukatzeko, esne apur bat. Lehen da bizi, perretxikoak hasiko gara mozten, eta perretxikoak beti eskuz moztuko ditugu. Errezeta hau, orain dela 2 asteko, 3 asteko ideia bat izan zen, denboraldia dala eta hasi gara perretxiko kroketak egiten. Garai batetan gaude, non jendeak oso azkar aspertzen dena, eta produktu berriak nahi dituena, eta hortxe gabiltza. Produktu berriak ateratzeko eta pixkat disfrutatzeko. Perretxikoak bota eta aura galtzen dutenean, olioa botako diogu eta tipula subestituta. Ondoren, gurina jungo litzateke, gurina urtserakoan, botako genioke ruksa egiteko irina eta gatxa. Eta gero, sukaldatu ondoren, esnea botako genioke besamel bat edukitzeko. Hemen daukagu besamela prestatuta, orain aterako dugu makinatik eta sartuko dugu gastronor batean ostera. Eta perretxiko kroketak ostu ondoren, makinara sartuko ditugu boleatzeko. Lehenengo besamela moztu egiten du, arrautzetatik pasau, gero hogi birrinduaretatik pasa, eta azkenean kroketa erortzen da barketa honetara. Bueno, hemen txegabitzaia kroketak bukatuta eta bakarrik falta da frigitzea. Bueno, hemen txegaude egindako kroketekin eta behira zenolako itxura duten barrutik. Eta hori, animatu zaitezte eta pasatu zaitezte gure dendetatik eta dastatu gure produktuak. Agur bero bat. Bueno, agur. Agur.